Arratsaldeon, hitzaldi ziklonen bigarren asteko azken eguna dugu gaurkoa eta plaza berrian, Kondestable jauregian gaude, asteko eskerrak eman Kondestableko kideei espazio hau guztiagatik. Saloa telebistaren 25. urte horrena ospatzen gabiltza eta gaur gai oso interesgarria eta mamitxua dugu. Gaurkoan gai erakargarriak jorratuko dugu eta gutxi balitz ongi ezagutzen duen gonbidapena ekarri dugu. Arratsaldeon, Lore Gantzi. Eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik. Aurreko mendean beharrak jota gure lurraldeko artzain asko joan ziren Ameriketan. Eta bertan euskal komunitatea sortu zuten. Agian goize dugu plazarik ezaguena, baina ordea zure gurasoak 1950ko hamarkadan Nevadara joan ziren. Okerez banago 20 urterekin. Galdetu nahi nizun hasteko zergatik hartu zuten erabaki hori. Bueno, lehendabiziko aipatu, nahiz eta goiz agian telebistan eta fama gehien daukan errealdea den, arat gehien bat bizkaitarrak joan ziren. Nafarroatik, Larraun bailaratik ere joan ziren, baina orokorki bai Bortxiekin, Malerreka, Moztanen, Erro, Aezkoan joan ziren gehiago Nevada, California, Arizona, Colorado, olako estatuetara. Eta zergatik, nirekiak erraiten zuen bezala, hemen lana zegoela, baina dirurik ez. Etxean babak eta babak jateko, eta bai, mendian eta mazuten lana, baina diru gutxi. Eta Ameriketara Irlandakoak ikusten zuten, etortzen zirela denak, diruarekin, denak ez gehienak. Eta, beraiek ere probatzeko linea hori somatu zuten, eta nirekiak, 52an, Nevadara joan zen, hartzea bezala. Zer aldaketan nabaritu zituzten iritsi zirenean herrialde horrela? Lehenengo aldaketa izan zen beraientzat kultura eta hizkuntza. Nirekia adibidez gau eskolan ibili zen eta inglesa bizkot ikasteko. Gero gizartea aintzez aurreratukoa eta neramak egiten zuen, bera mendikan 77an joan zen eraiarekin hizkunduta gero. Eta bera gainikan bere basarretik Iturrira joaten zen, arropa garbitzera. Orduan hasia ziren esakan basarretara eta argila sortzen. Komunak ere, bere basardea zen lehendabiziko etariko bat, komuna bat izaten. Eta Ameriketara joan, eta sukaldean, ura, labea, denak kipatuta, eta badago hartzai bat berez Dona Mariakoa dena, Agustin Leonis, eta bera erraten zuen bera garatuan, eta ikusi zuen bere ardi nagusia, avioneta batekin, kalen azpitikan, azila botatzen, hango lurran, eta berretzen zuen hemen zer gaur bertze mundu bat, ez? Izan zen aldaketa ondeia. Liruratutak, Bai, ikaragarria. Hango makinariak, hango dena zibilizazioa horrelakoia, eta beraientzat aldaketa ondeia. Nahiz eta gehienak mendian egon ziren, bakarradean, ardiekin, baina zerbait bai ikusi zuten. Eta nolako izan zen bertako bizimu dagoenerakoa? Beraiek eratzen dute gogorrena bakardadea izan zela. Iritsi zuk pentsazu 20 urteko mutiko bat beraien baserritik herritikan gehienak ateri etzirenak ere. Ez ezagun den herrialde batera bertze hizkuntza batekin, hortatzen zeten eben solapan kartoi bat hori izenarekin, eta pakete bat balira bezala, abiona baten sartu, eta nimugara iristen zirenean hartu eta zuzenean aldekanpo batera 1000-1500 ardiekin eta bizilatik gar. Ardiak mugitzen zirenean, beraiek ere bai, eta zapurraren laguntzarekin. Eta baldintza egitz gogorrak. Goraipatzen dugu, nahi dugu beraien bizipena, baina etzen batera erresa izan. Eta hori da pixkoa baloratzen duguna, ez baldintza latzetan, ze irudi ona utzi zuten. Okerez banago Nevadatik Dixonera abiatu ziren? Bai, nirekia marteatzeko makarrikanen, 12 urte Nevadan eta gero Pariziora batera, Pariziona ditzen zioten. Ardeiak bilotxak izaten duzten sasoi horretan.
Eta orduan deitu zuten Dixongo rantxo batera laguntzera. Eta Jakor hor ikusi zuen, zegoela beste bizitzeko modu bat, eta orduan aldaketa egin zuen, eta rantxoan zegoen, lesakara bidai bat egin, eta amarekin ezkondu, eta bilek itzuli ziren, 77an. Eta bertan jaio zineten anaiateak? Bai, hiruak. Eta jaio eta hazi, ez du itzuli zinen bi urterekin, baina zure... Julian jan eskola dena hasia zen, bainadoren ikaran ez, eta, batez ere amak eraiten zuen Arrimina ikaragarria zinpala, familian nahi hori, eta pentsatu zuten itzultzea. Eta berriro arazoa izan genuen, ze Julianek adibidez, inglesa eta euskera bazekizkin dardara ez. Eta lesakan eskola azteko ardara biertzu. Frankismo garaian ez? Ja pasatua zen, baina 74an. Baina eskola gara zen. Eta hori rantxoten, nahi baino mazun jaten atzela Donostira eskola ingles batera edo erdaraz ikasteko. Eta orduan hiruek ikasi behar izan genuen erdara, lesakan eskola ikasteko. Txikia zinean bueltatu zinen lesakara, baina kontatuko diguzu bi urte horietako anekdotatxaren bat. Agian ez zara behitzen, baina nik dakidana horrekoan, nire amak adibidez bere anaikikina eraman zuen, berekin anaikikera, zebera ja hango biztanen kartaberde bazunez, anai gaztina eraman zuen, bere orduan Frantzian bere lanean zegoen, eta ura gurekin rantxoan eta bera beti zuen, ama taiatu ninduten, eta bera eraman ninduela bere besoetan, eta han ibiltzen ginen, pilotan aritzen zen, eta frontonatik frontorera, bere atzetik, eta gustora. Eta zer izan zen utzitako Euskal Aztarna? Nik beti erraiten dut, hauek izan direla, Euskal Herriak izan dituen jatorrerik hoberenak, ze beraiei esker ezaguna gara jende langile, jatorra eta zintzoa ariala bezala, hauek beraiek hain baldintza gogorretan utzitako irudia da. Bada, anekdota bat adibidez egin ditugu elkarte bezala bi bidai Estatu Batuetara, bat Kalifornian, eta bertzia egin genuen Boiseko jaialdira eta gero Nevada ugertu genuen. Eta bidai hori prestatzen ari ginenean, eskatu genion Jose Maileari laguntzeko Renault tartean, nahi genuela nonbait lehenko ardikanpo batera eraman hartzaileak, eta orduan Jose Maileak deitu zegoen, deitu zuenean baimena eskatzeko gure taldeentzat. Bertako basozainak enteratu zirenean, Lehamar zirenak hartzaile bilitakoa zirena, bere burua eskaini zutela beraien kotxetan taldek hartu eta denak ardikankora eramateko, eskerrak emateko agitzi dut ona utzia zutelako, eta guretzat hori ezpolita izan zen. Aitortu diazu bitan, egon zarela Ameriketan, bueltatu ondoren, eta hori galdera pertsonala da. Bueltatu zara jaio zinen etxera? Bai, hori eskontu nintzenean. Hiru bat segundu naiz. Eskontu nintzenean, ez da bidaian, senarrarekin joan ginen, eta rantxoa, Tune Ranch, bataiatu ninduten Eliza, ospitalan egon nintzen, Gurlan garrian, eta pixkoa, nire jaiotako lehenengo horretzapen horiek, pixkoa zerbait antzematen baina, ez nintzen ezertaz horretu, baina egin nuen. Bai. Emakumeen papera ere goraipatu duzu, zein izan zen zure kasuan zure amaren papera eta joan ziren emakumeen papera? Argi dago, aipatu duzuan bezala, Ameriketan ginen eta Julianek euskaraz eta inglesaz bazekien. Lerosa Piñarro, beste lesakara batekin adibidez, Nevadako Euskal Etxearen fundatzailea izan zen, koordinera ikaslea, lehenengo dantza taldeak, baina argi dago bertoko hartzaileak emakume euskaldun batekin ezkontzen zirenean, transmisio hori betetzen zela. Bai, kultura mailan, hezkuntza mailan, baina badira hartzaileak beraiek euskaldunak, nabon euskara arduradunak direnak eta bat, baina emazte euskalduna etzenez, bere seme-alabak ezakite
euskaraz. Kate hori nola baita moztu izan? Bai. Emakume euskalduna ez bat zegoen. Emakume emazteak euskaldunak zirenean, beti transmisioa eta badire laugarren generazioak ere euskaraz egiten dutenak estatu batuetan. Esan dezakegu beraz emakume baten zerenia zela euskal aztarna hori mantentzea familian, herrian. Bai. Ez dakizen bere papera, barrenetik ateratzen zaizun zerbait. Da, zuk dakizuna, eta nahi duzu zure seme alabak hortikan jarraitzea. Eta niretzat hori, paper hori bete izana ez garrantzitsua da. Lehen kontatu ikuzu 1994an, montatu zinetela, nolakoa izan zen itzulera hori, zure familiarentzat, zu 2 urte zenituen. Bai. Alde batetik nire baretzat sekulako poza, zepera zen batez ere herrimina zeukena, nire etailean laketua. Zegoen 22 urte zera mazkinan. Eta, erran duzuena, Julianek arazoak izan zituen, eskolan kursu bat errepikatu behar izan zuen. Atiak ere 2 urtez laminaciones de lesakazenan sartzeko arazoak izan zituen, orduan bilera bat egin zuten familiarekin eta aipatu zuten itzultzeko asmoa genuela. Atiak lana bazuela bazekien, baina margin erosa batek eskatu zion ematiko hilabete bat gehiago, berak gestio bat egin eta ea erosten zuen fabrikan sartzea. Eta hilabete horretan, ditu zioten atiari, eta horra hasi zen lanean. 15 urte lanean eta 56 urtekin prejubilatu zuten. Eta azkenean atiak aratzen zuen, azkenean Amerikak hemen egin dut. 56 urtekin etxera. Ja, alde pertsonetik pixkat lehenduko gara, kontatuko diguzu zein den gaur euskal diaspora horren egoera, nola dago, zer aktibitateak egiten duten. Jaitsi da, argi da jaitsi dela, nahiz eta aipatu zuen, badira laugarren belaunaldiak ere hortan daudela, baina jendeko buruare jaisten joan da, jendea dintua eta euskal piknikak eta ez dire lehengoak. Baina oraindik hor daude, oraindik borrokatzen ari dire, beraien sustraiak mantendu nahi dituzte, hizkuntza, kultura, eta niretzat hori lan hori gaitzaritz garrantzitsua da. Egia da, agian ere, hemengo gobernutik ere laguntza ematen diote, baina nik uste saiaturako ginakela elkarrekin harremana gehiago sendotzen, eta hemendik arat jendia bidali, ze jendea arat behar konturatzen da, antze beharrak dauden, eta zertan laguntzen alduten. Nik uste mugimendu hori direla pixkoat landua beren. Jakin badakit lehen behintzat duguna dantza taldeak egiten zituela bidaiak, baina uste dut, bidai horiek ez zituzten egiten. Batez ere boixera, jaialdira eta kontratatzen dituzte talde batzuk. Baina, badire programa batzuk horren adibidez gazte mundutik, Eusko Jaurlaritzatik badator gazte talde bat. Baina nik uste dut behar dena da konexio gehiago gazteen tartean. Ez bakarrikan erakundetik ikin diren lanak. Gizarteak berak lagundu beharko luke gehiago harreman haiek sendotzen eta elkar ezagutzen gehiago. Gazteak hartu behar dugu lekuko hori ari? Nik ala uste dut. Hemen arresa daukagu gure kultura, gure hezkuntza mantentzeko, baina hanez, nik uste harreman haiek sendotu beharko liratekela, baina zentzu horretan. Hemendikan arat pixkoan laguntzen, eta beraiek gure zemek beti arrekin dut. Lesakan San Fernetan, espata dantzariak, dantzatzen zuten, zure gainekoa, eta beti erakusten da, batetik bertzera, eta orain dela urte batzuk konturatu ziren bazegoela puntu bat, dantza puntu bat galdua zena. Eta lesakar batek, Juanito Arrikoa, San Franciscoko dantzari taldei, dantzari erakutsi zienez, han mantentzen zuten. Eta haiei esker, berreskuratu genuen lesakan puntu hori. Beraz, horrela, esparatzen dut baita kontaktu mantentzea zei izango gara. Baina, zenbat gazte bidaiatu nahi dute eta joaten dire, estatu batuetara, Nueva York eta alako hirietara. Eta zergatik ez txik pixko taldatuetara, joan San Franciscoko Euskal Etxera, Txinora,
hoizera, berdin zait, eta galdetuan zertan laguntzen alduten handauden bitartean, eta olako ekitaldiak eta antolatu, eta txistua erakutsi, basoak, olako aktibitateak hemendikan arat, ez? Ezakit zeintzuk diren bai Nafarroko, bai eta Euskal Autonomia Gobernuak eskaintzen dituzten diru laguntza, baina gian horra aukera bat egon daiteke, ezakit, programa bat sortzeko gazteria. Badira, baina nire ustez akatsa hortan dago, nahiko instituzionala direla, eta gure aldetikan ere zerbait emamatu. Bueno, esan duzu, baina Euskaldunak horren daude zure familia. Zer bat ezakitzu? Nik alditut bi lenguzu. Bueno, eta bera nola gutxi Euskal Artzainak Ameriketan museo Elorriagan ireki duzue, eta zitzen duzu pixkat. Nafarroan zehar zonalde desberdinetan mugitu gara, datuak biritzen, Mostxitan, Baztanen, Aezkoa, Erro, Larraungo baileran, eta Malerrekan ere lanagat egin genuen, baina hor genuen zer egin gabe. Eta, pentsatu gero, zerbait material horien olaparte publiko egiteko, zeubeta museo baten bitartez ere kustea. Elorriagako udalak lehenko arrota zarra marrurterako utxideko, eta materiala bat Nafarroko gobernuko diru laguntza lortu genuen, eta lehenengo urratxak eman genituen, urten, eta nahi dugu gauza gehiago egin, diru laguntza gehiago eskatuko dugu, baina Haitzat garrantzitsua da, zenbait semela entzat ere, pixkoak beraien gure gurasuen historia eta ezagutu arte ez dugu baloratzen. Eta esparru bat izatea toki bat, seme-alabak, bilobak bertara joan eta ikusteko eta ikasteko ze suposatu duzuen migrazio hori eta bertara ikusten dutenean orduan baloratzen dute. Eta nik uste lanari garrantzitsua dela eta poz politak egiten ari gara. Eta nahi dugu, hasi direia, eskolak ere, Elorriagako museora etortzen, orain gaitzetan ere bertsesala bat deki dugu, Aezkoako hartzaileekin, Baztanen liburu genuen, Bortzilean, Larraunen katalogoa eta panela batzu, gara gauzak egiten, eta orain adibidez, Nafarroko gobernuak laia ikerketa taldearekin ere, badakigu liburu bat editatu dula, gaia pixkon landuz, eta hori nahi duguna da, gaia pixkon mugitu, gauzak argitalpenak eta ateratzea, eta gazteak ikastea, gure gurasoak ze papera bete duten gure herriko historian. Nire koloniakoak edo gazte talde bat, konbentzitu behar baduzu, zer esango zen joki Elorriagako museora joateko, zer aurkituko dute, lehenengo erremonioke izanen dela, orain dela urte batzuetako bidei bat. Eta bertan ikusiko dutela, beraientzat adin bat duten personak agian baloratzen ez dutena, zausarri izan zuten, 20 urtekin abiona bat hartu, nora eta Ameriketara, lan baldintza agitz gogorretan, eta hori ikusiko dutela gainera, argazki guztietan, zebatrek behi barranik, argazki guztietan gainera irifar batekin duen. Eta nola egokitu ziren bertako kulturara eta zaztarna utzi dutena. Eta behin eta euskalduna sentitzen badire, hor dutela arrazoia bat, arro sentitzen. Zeu zer gehiago gehitu nahi duzu? Hori, animatu, jendeari pixko bat gaian buruz bertzeko, zabaltzeko eta behar duen garrantzia emateko. Eta ipatu dugun bezala, gazteak ere zer egin handia daukatela, ez agian lanera, gure eta bezala, baina gure kultura mantentzeko eta kolaboratzeko eta sekulako eskertzen dute. Eta pixkoak, beraien buruak pixkoat ideki eta beraiek zerbait eskaini dezaten. Ea gazteriak hartzen duen lekuko hori eta bidai honekin jarraitzen dugu. Eskerrik asko gurekin izanagatik zure esperientzia pertsonala eta osotketak.
konpartitu izanagatik, hau izan da guztia gaurkoz, plazerra eta Xaloa telebistan 28. urte hurrena ospatzen jarraituko dugu hurrengo